Orain ikusiko dugu jokuaren oinarria, sokor edo lokots kopuru jakin bat, 1,25 zentimetroko tartea aldendurik, denborarik laburrenean saski edo otar baten barruan sartzean datza. Baina zertan hasi baino lehen, presta dezagun joku zelaia. Sokor, lokots eta kaskara hiru hitz diren arren gauza bera adierazten dute. Hau da, artaburuari alea kendu ondoren gelditzen dena hain zuzen. Garai batean sokor edo kaskara hauek erabiltzen baziren ere, urteak pasa diren neurrian zenbait aldaketa eman dira. Gaur egun toki askotan kolore ezberdineko makilatxoak erabiltzen dira. Otarrak ostera, ohizkoak izaten dira, zume eta egurrez eginikoak alegia. Orain plaza jantziko dugu. Joku zelaiaren alde batean, partaide bezain beste saski edo otar hiladan jarriko dira. Otar guztiak kolorea ezik berdinak izango dira. Kirolari bakoitzak bere kolorea baitu. Saskitik hasita 1 bat eta 25 zentimetrora lehen sokorra kokatuko da. Jarraian beste hainbesteko tartea gordeta bigarrena, eta horrela 25 jarri arte. Jokua 50 sokorretara eratuko balitz, gune bakoitzean 2 sokor ipiniko lirateke. 75 sokorretara bada 3 eta 100 eginezkero 4. Partaide bakoitzak bere otarrean sokor guztiak banan-banan jaso behar ditu. Jaurtikitako sokorren bat otarra barruan sartuko espalitz, kirolariak ezin dio hurrengoari ekin, otarratik kanpo gelditu den sokorra sartu arte. Kirolariak nahi duen ordenaz bil ditzake sokorrak.